Mendiek eta Herriak elkartea, mendikiteri elkartea bada, hori nabarmena da. Mendikiterik euskaldunak gea, eta gure jarduerak nola baite esango nuke planeta osoan ospatzen dugula. Euskal Herrian, Pirineotan, Alpetan, Afrika, edo Nepal, edo Andeak ez zaizkigu arrotzak izaten. Eta gure lana da gure lagunak mendietara eraman, eta batez ere etxera onik ekartzea. Hori da gure jarduera eta gure izakera. Mendiak eta Herriak sortu zenetik duela 50 urte, gure ibilbidean aldapagorak eta berak izan ditugu. Baina aldapagora eta bera guztua ibiltzen geha eta gozatu dugu bide horretan. Euskararekin lotuta, 15 urte dira hasi ginela Oxigeno Euskarari izeneko ekimen batekin. Orain Lautada eta Mendialdeako kuadrilekin ari gera lanean eta 100 umeek parte hartzen dute ekimen honetan. Mendigidari guztiak euskaldunak geha eta bezero gehienak ere euskaldunak dira. Orduan gure laneko hizkuntza euskera izaten da gure artean. Komunikazioari dagokionez, bezeroarekin daukagun harreman formaletan, emailak edo programaren txostenak euskeraz izaten dira ere, beraiek euskaldunak direnean. Mendizaleak euskaldunak direnean, gustuena euskeraz jarduten die. Eta mendian gaudenean, egun asko egoten gera elkarrekin, ordu asko, familia txiki bat bezala geha, eta orduan gure hizkuntzan jarduteak gertutasuna ematen digu. Eta gainea, kanpoan gaudenean, beste buruzko txisteak egiteko aukera ematen digu behiek ulertu zeko pildurra izan gabe. Erronka jarraitu lanian, mendian, eta orain arte gauzak ez dugu gaizkiin, esango nuke ongi, baina orain bikaintasuna lortzea. Hori izango zen gure erronka vitala, existenziala. Eta beste bat bada, erronka txiki bat badugula, hasi ginen 2018an euskera, xerpera hizkuntza bat sortzen, 2018an ona lanian jardun dugu horretan, eta espero dugu aurten kalean izango dugula euskera, xerpera, motxilan eramateko hiztegia. Hori izango zen nolabait menditik aparte gure erronka kulturala eta euskararekin oso lotuta dagoena.